Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ongi etorri deneri Euskal City saiora. Gaurkoan gurekin bi mutiko etorri zaizkigu arrosadiakoak ere biak. Peio eta Aitor dute izena, bata dantzaria dugu eta bestea gaitajolea. Beraz, zer esanik ez zaie faltako eta gaitegi zabala izango dute gaurkoan. Ezagutu nahi aldituzu, Ba, goazen hor diren ikustera. Bai, ni Aitor Bazterrika naiz, Iruñon bizi naiz, arrosadiako naiz, eta ikaslea naiz. Ez dut lanik egiten, momentuz. Peio Biarrubia dut izena, 22 urte ditut, eta Iruñekoa naiz, arrosadiakoa. Lorezaina naiz, udan, eta ikasi bukatu ditut aurten ingurumen hezkuntza eta kudeaketaren goi ziklo bat. Kaixo. Kaixo. Nola ditzen zara? Nire izena Aitor da, eta zurea? Ni Peio ditzen naiz. Ongi nongoa zara? Arrosadiakoa. Ole, ni baita. Bai, Bueno, ni soziologia ikasten dut, nupen, eta zu? Ni oraintxe bukatu ditut, aurten bukatu ditut goi ziklo bat, ingurumen hezkuntza eta kudeaketa goi zikloa, Iruñeko Txantreako agroforestalean, ikastetxean. Ongi. Zenbat urte dituzu? Nik 21. Eta zu? Ni 22. Ongi. Eta euskara gutxi erabiltzen dut, eta erabiltzen dudana dantza taldean. Zukaz hitz egiten dut. Ezagutzen dut nire amonaren euskalkia unanukoa, pixkatxo bat, hitzen bat, baina oso gutxi. Nire ustez ez zinda. Baina, zerbait ere hitz egiten duzu besteekin. Baina nire ustez guztiz bizitzea zinda. Zarra, txikitatik ikasi dut, eta egiten dut auzoan lagun batzuekin, ez guztiekin, eta lanean beste batzuekin, familiarekin ez. Ikan, eta azukan markatu, eta euskara batuan. Ez oso forma oso erosoan, baina bai relazioak egiten aldituzu euskaraz bakarrik. Peio eta Aitor, ongi etorriak, Euskal City saiora, beste behin ere. Lehenengo atalari ekiteko, pixka bat biak arrosadiakoak zaretenez, elkar lagunduko duzue galdera hauek erantzuten, pixka bat zuen auzoaren inguruko galderak ditugu. Orduan, ea ados zaudeten edo ez, edo pixka bat ze komentatzen duzuen, hoben inguruan, bale? Ongi. Herriaren arteko harremanak, giroa eta lagunak. Herritarren arteko harremanak gure auzoan. Esan daiteke Albeniz tabernaren ondoko kalea izan daitekela herriko plaza bezala daitekena. Bai, hortik mugitzen da auzoaren jendetza. San Fermin Peña, Zabaldi elkartea, gazte asanbladakoak ere hortik egoten dira. Ez dakit, hor egoten da girorik handiena. Azkenean, auzoan betidanik bizi izan diren jendea biltzen da hor, eta ere kanpotik etorri diren etorkin pila bat, ez? Auzoan daudela. Gutxinaka Johar elkarteak batez ere txikiekin, etorkinekin egiten duen lana, nabari egiten da, gutxinaka Johar elkartean, Olenitzero eta horrelako irterak antolatzen dituenean. Eta Arrosadiako jaietan ez. Eta Arrosadiako jaietan ere, beste, ni dantzaria naiz, eta beste herrialdetako pertsonek ere dantza egiten dute. Aurten bereziki egin behar genuen, ni Oberena dantza taldekoa naiz, eta beste herrialdetako dantza batzuk ikasi ditugu jaietan plazaratzeko. Oso ongi. Egia esan,
Bagian lehen ez geuden ez ginen hain ezagunak ez, baina orain ni 22 urterekin duela urte batzuk hasi nintzen kanpoko jendea ezagutzen eta giroa nahiko hobetu da. Bai, nik uste baietz. Jendeak ere oraindik badu dizu pixka eta arrazakeriaren kontuarekin eta, baina gutxinaka badu aurrera. Eta gero lagunak auzokoak dira edo nongoak dituzu? Lagunak auzoan, auzotik kanpo ere, Iruñan batez ere, Iruñekoak. Bai, ni gehien mugitzen naizen lekuan agian auzoa da, baina gero Alde Zaharrera joatea eta ezin da ekiditu. Orduan, hori. Bale, hurrengo galdera. Euskararen erabilera herrian auzoan lagun artean. Nire ustez euskaldun desente daude auzoan. Agian ez dugu gure artean euskaraz asko hitz egiten, baina harremanak euskaraz izaten aldituzu, nahiko erraz nahi baduzu. Bai, auzoan, auzoan berez askotan ez da jende askorik biltzen, batez ere jaietan, baina jaietan bai sortzen dela euskaldun giro bat. Ez dakite denek euskaraz, baina gehienek bai, eta euskaraz egiten alda jaietan batez ere eta bai, jaietan. Kuadrillan euskaraz egiten dizue? Nik euskaraz egiten dudan euskara puska dantza taldean egiten dut eta pertsona banakoekin. Ni kuadrillan oso gutxi, egia esan, ohitura faltagatik edo, baina auzoan badago jende badago pertsona batzuk, pertsona konkretu batzuk, bai. Beraiekin euskaraz beti egiten dudala, orduan eta lanean ere bai. Badago euskaraz dakien jendea eta euskara ez dakien pertsona batzuk. Eta beraiekin bai saiatzen naiz, bakarrik ateratzen zait, euskaraz hitz egitea bestela. Euskaldun asko daude ez dugula gure artean euskaraz hitz egiten. Eta batez ere administrazioak ez digula aukera askorik ematen ere. Adibidez nik soziologia ikasten dudala nupen bakarrik lehenengo kurtsoa dago euskaraz. Eta jende asko joaten da beste Bilbora edo Gasteizera ikastera. Eta horrek ere garrantzia dauka nire ustez. Nik ere bai ez dut euskaraz ikasi, goi zikloa, baina gure klasean gehienak euskaldunak gara. Ikastolakoak eta hori. Aurrengo gaia. Bai. Bakoitzaren zaletasuna garatzeko aukerarik duzue zure auzoan? Nire zaletasuna kontuan hartuz, dantza egiteko aukera dago, Hoberen Dantza taldean, eta ere begiralea naiz Alde Zahar elkartean, baina auzoan ere begiralea izan daiteke edonor, Johar Aixi taldean edo Johar elkartean. Eta bai, nik uste nire zaletasunak pixkat aurrera emateko bai aukera baduela. Txirrindula ere gustoko dut, eta hortik ateratzeko nahiko gertu daukat lekuren bat ere. Ongi. Eta zuk? Bai, nire ustez, auzoan ni gaita jotzen dut, hori etxean pixka bat... Gurasoi matrak eman. Ez da oso erosoa, eta baina jotzen dut noiz behinka. Eta klarinetea eta saxofoia ere bai etxean jotzeko aukera daukat. Eta bestela nire lagun batzuekin biltzen naiz, jotzeko edo ongi pasatzeko, ez da zer serioa. Eta bai, lehen egiten genituen gaita entzaiatzen genuen auzoan, baina gero aldatu ginen eta Donibanen egiten dugu, baina bai, uste dut gure nire zaletasuna garatzeko nahiko ongi dagoela. Nahiko leku badagoela. Bale, ongi. Galdera librea. Ez dakit zer galdetu. Auzoari zer kenduko zenioke? Zer kendu? Bai. Agian nahiko errepide edo autoen trafiko ugari dago, azkenan Zaragoza etorbideatik pasatzen dira autopila, gero nire kaletik ere bai, eta adibidez dago Albeniz kalea badela oinez egiten dutenentzat. Baina kotxeak ere sartzen aldira. Baina oso gutxi sartzen dira eta nahiko ongi dago kale hori. Eta asko nabari da.
kale horretan dagoen bizia ez dago beste kaletan. Adibidez, plaza Felixa Munarriz plazan, hor beti errepidez inguratuta dagoenez, ez dago giro askorik askotan. Eta gainera, Arrosadiako auzoa deitzen alda plazetan bero egiten duen auzoa bezala. Plaza guztietan eguzkiak asko jotzen duelako. Eta, nire galdera, ez dakit. Noiz hartu zinen dantza egitera? Ni 6 urterekin sartu nintzen dantza egitera, eta orain dantza egiten jarraitzen dut, oberenan. Eta, ez dakit zenbat urte dara matzat, 6, 5 bat urte dara mat dantzan, eta oso gustora. Aurten, pixkat komplikatuagoa egiten ari da entzaiatzea, baina, gutxinaka aurrera goaz. Nongi, pozten naiz. Ez dakit. Orain ez dakit inoiz bururatzen. Igual Mikel Landa, txirrindularia, baina ez dakit. Lehen mendia, baina orain Orondartza. Instrumentua, txirula ikastolan eta gutxi ezer gehiago. Eta musika gustokoena, rock, punk, ska, untza ere gustogut, eta pixkat folklorikoa den kontua. Lehen, kirola egitea gehiago gustoko nuen. Eta orain kuarentenaren kontuaren egitea, pixka gehiago irakurtzea. Gian Mikel Lagoa, baina, galdera ona ez dakit. Musika mota ezberdinak entzuten ditut. Ia guztiak erregetoia izan ezik. Eta jotzen dut, gustatzen zait, hori rock, ska, funkia, musika klasikare bai. Eta jotzen dut gaita, dulzaina. Eta klarinetea txikitan, orain gutxi jotzen dut eta hasi naiz saxofoiarekin. Normalean kirola egitea, baina orain agian irakurtzea pixkat gehiago. Gaita jolea eta dantzaria Arrosadiatik. Bai. Ongi aritu zarete, Arrosadiari guzizketan nahiko ados ikusi zaituzte, kanpotik goitzat. Lehenengo atal honetan gai orokor batzuk jarriko dizkizuet hemen mahai gainean, zuek hautatu bi eta solastu lasai aski horren inguruan, zer iruditzen zaizuen, ze impresio ematen dizuen hitz horrek, ze etortzen zaizuen burura, batean, nahi duzuena. Ongi. Hortu nahi duzuna. Ni klima aldaketa, adibidez. Egin erreflexio polita. Nik hitz egingo dut. Bai. Ez dakit nondik hasi, azkenean da gaur egun argi ikusten den zerbait, eta badago jende asko ez duela ikusi nahi, edo zaiela interesatzen. Gehien bat politikari dirutza duten politikari asko, ez dakit zergatik. Azkenean enpresei ez zaie interesatzen klima aldaketaren inguruan hitz egitea. Azken finean, haien helburu nagusiena, dirua irabaztea denez, alik eta mozketa, alik eta muga gutxien izan da, geroz eta gehiago produzitzen dute, geroz eta gehiago saldu, eta argi dago. Eta horregatik ez zaie interesatzen. Kontu honen harira, nire iritzia da, azkenean, enpresak agian beraiek direla, agian erru gehiena beraiek dute, baina gu bakoitzak, pertsona bakoitzak bere bizimodu, bizimodu aldatu beharko genuke, pixkat klima. Ezin duguna pentsatu da gure eskuetan ez dagoela eta bizimodua, joerak aldatzen baditugu edo jokaerak egunerokotasunean, azkenean bai laguntzen dugula hori. Klima aldaketa ez gelditzera, baina bai... Esaera zarrak esaten du, denok egin behar dugu zerbait gutxi batzuek, denok dena egin behar dezaten. Klima aldaketarekin berdina, ezin du Greta Thunbergek guztia egin, ez dut ezagutzen Greta Thunberg, baina hori, ezin du berak guztia egin. Eta pixkat komplikatua da. Azkenean, ez dakit hori, jendeak ez du pentsatzen bere eskuetan zeo zer dagoenik, baina bai... Guztion laguntzarekin zerbait lortzen da. Argi dago gobernuak eta enpresak hasi behar direla eta egia da lehenengo pausoak ematen ari direla, baina beti bezala berandu dabiltza. Berandu dabiltza haien interesetarako ez daude berandua.
Baina, bueno, egia da, ekonomia berde edo kontsumo berde gauza horiek ari direla modan jartzen. Espero dut ez izatea moda... Bai, baina, bueno, azkenean mugimendu horiek duten gauzarik txarrena kapitalismoak ere jaten dituela. Azkenean ekologismoa ere kapitalismoak jandu. Baina, bueno, argi dagoena ezin dugula, ezin gara gizarte bezala kontsumista jarraitzen izaten, ez gaur egun bezala, bestela ezingo dugu ezer ez. Hori da, horren arira adibidez, auzoan Eguberritan egin zen bigarren eskuko merkatu bat, eta bueno, ez zuen arrakasta handirik izan. Nik arropa utzi nuen eta hartu nuen ere, baina ez zuen arrakasta handirik izan. Gutxinaka gure kulturan sartu beharko genukeen goza bada. Bai, ados. Ongi ba. Orain... Venga, ni drogak eta adikzioa hartuko dut. Bueno, honen inguruan, ni pixkat arraroa naiz. Abstemioa naiz, ez dut drogari kontsumitzen, ez alkohola, ez kafea ez da ere, ez erre, ezer. Eta, bueno, nire iritzia honen inguruan, pixka dela kapitalismoak jendea tontotzeko duen estrategia dela. Azkenean pertsona batek asteburuan atera nahi badu, bere dirua gastatu behar du, eta gainera asteburuan ateratzeko dena asteburuaren inguruan zentratzen du. Lan egiten dut asteburuan gastatzeko edo horren inguruan. Eta nik uste hori pixkat kaltezkoa dela, klimarentzat ere kaltezkoa da, baina bueno. Ados nago, baina nik ez naiz abstemioa. Zu ez da jende asko ez da ere. Ez da inor, zu egiten duzuna gauza oso zaila. Eta bai, egia da hori, pixka bat agian gauzak hazteko edo ez. Llegatzen da asteburua eta astean zehar egin duzuna, hazteko pixka bat, alde batean uzteko egiten dugula, baina bai. Gainera hori gazteria da drogekin eta adikzioekin lehenengo pertsonan bizitzen duten jendea. Bueno, gizarte osoa, baina bai, gazteak ari gara hortaz ikasten. Eta bait, pena ematen du, agian auzoetan eta izatea, adibidez alkohola, dirua ateratzeko modu errazena edo bakarrena. Bakarrena, azken finean, auzo, kolektibo gehienek, auzoan gutxienez, diru ateratzeko jaiak dituzte bakarrik. Iruña osoan, Arrosadian. Euskal Herrian, bai. Bai, eta pixkat, nire ustez, pixkat penosoa da, baina, bueno. Konpromisoa zer da? Asteburu batean barra txanda bat egitea edo ezakit? Niretzat ez du zentzu askorik. Eta gainera hori ere, Aldezarreko auzoan, ere sekulako ondorioak izaten ari da. Nabarrerian, askotan botelloiak edo, poteoa egoten denez, pixkat ere zikinkeria uzten da, auzo guztia tabernaz beteta dago, eta azkenean Aldezar... Bihurtu da nola, Iruñeko ez? Iruñeko juerga tokia, taberna, hori da, Iruñeko taberna. Eta gainera ez dugulako hitz egiten sortzen dituzten arazo, drogak eta adikzioak azkenean. Gazteak esaten dute, ni kontrolatzen dut ez, baina gero... Bai, ni kontrolatzen dut, baina gero juergan ateratzen zara eta ezin zara egon alkoholik edan gabe. Hori adikzioa da, zentzu xume batean, baina adikzioa da. Argi dago. Baina, bueno. Eta hori familian dituen arazoak eta jende heldua zarenean gero hori adikzioa zurekin jarraitzen du eta... Eta areagotzen da. Hori okorrena da, baina, bueno. Azkenean, gaur egun, aisialdiko denbora normalean edo kafe baten inguruan edo, droga adikzioa eta, esaten alda ere, adibidez, apustu etxeak ere adikzioa izaten da eta kuadrilla asko hor geratzen dira arratsaldea botatzen, apustuak egiten, ez da adikzio fisiko bat erretzea edo edatea bezala.
baina azken finean adikzioa da, eta baina, bueno, psikologikoki ez dakit askorik, baina kalte egingo du, ziurrenik. Eta hori, bidaiak egitea gustoko dut, baina ez dut askorik bidaiatzen, eta nire azken bidaia Malagara joan naizela udanetan, eta hori, oporretan. Bai, baina ez dut asko bidaiatzen, eta azkenekoa izan zen landetara, lagun batzuekin kanpin batera. Bueno, oso ikuspegi kritikoa ez, jai ereduarekiko, eta esaten zenuen, Aitor, uste duzue pixka bat aldatuko direla dinamika horiek? Bai, dut uste. Ni juergan ateratzen naizen bakoitzan, jendeari pixkat kontua botatzen diet, eta ez diate kasurik egiten. Ez. Nik ez dut aldatzea nahi, baina bai gauza gehiago egitea, ez bakarrik gazteriaren zeregina da agian bakarrik. Ardatza edo zentro hori ez izatea. Kontzertu batera joatea, ongi dagoela, baina hor edateko edo drogatzeko edo hor egoteko zerbait kontsumitzen bakarrik. Oso interesgarria. Hemen utziko izkizuet 3 gai espezifiko, nahi baduzue bakarra hautatu eta horren inguruan solasteko eskatu izuet azkenik. Ba, nahi duzuna, Peio. Nahi duzuna. Bardin zait. Venga, sare sozialak eta harremanak edo okupazioa nahi duzuna? Okupazioa. Harreman pertsonali buruz hitz egin dugu ja. Ongi, okupazioa. Hasi nahi baduzu. Bale, okupazioaren inguruan nire ustez gaur egun batez ere azken aldian pixkat pilpilan dagoen gai badela. Izan ere atera da ez dakit informe bat edo albisteren bat esanez okupazioa kriston gorakada izan duela estatu mailan. Eta batez ere kasualitate hutsa Katalunian eta Euskadin. Nafarroan ez hainbeste, baina kasualitatez. Justo hor izan du ezakit nola esan, garrantziarik handiena edo gorakadarik handiena bai. Eta hori, eta okupazioaren inguruan, azken finean prekarietate, batez ere gazteak izaten dira askotan okupatzen dutenak, eta askotan da prekarietatearen inguruan, lan prekarietateak eramaten zaitu etxe bat ordaindu ez izatera, eta horretan emantzipaziorako bideren bat aurkitu nahi baldin baduzu, azken finean okupazioa aukera bat da. Legearen kontrako aukera, baina aukera bat da. Bai, gainera ez dago oso zigortua ez? Horretan ez nahi zaitu. Batzuk baino zigor gutxiagoa dauka, zeren da administratiboki lan asko egin behar da okupa batzuk etxetik ateratzeko, baina azken egunotan edo egiten nik ikusi dudanez, komunikabide gehienak edo asko egin dute okupazioari buruzko erreportajeren bat. Bai, da nolak okupazioaren aurkako kanpainak, esateko okupak beti arazoak ematen dituztela auzoan edo... Bai, azkenean hori komunikabideetan agertzen da beste konturen bat estaltzeko. Hori da, ez duten, argi dago hori ez dutela nahi, baina egia da nire ustez orain datorren krisiaren gatik edo kriminalizatu nahi dute eta gainera, nik ez dut uste bakarrik familiak, gazteak izatea, baizik eta badirela familia asko eta asko. Bai, agian dira jende gazteko familiak, baina ez, badirela familia asko eta asko, okupazioa ikusten dutela bere alternatibaia bakarra, botatzen badizute zure pisutik edo ezin baduzu pisu bat ordaindu zure egoeraren gatik, agian da aukera bakarra, eta hau areagotu behar da, azkenean, etortzen den krisiaren gatik, jendea ez du izango hainbeste gaitasuna bere etxea edo ordaintzeko, eta agian jendeak joango da okupatzera edo, eta horregatik uste dut egiten ari direla kanpaina bat, beraiek komunikabideak ikusten ari direlako hau gertatu behar dela eta ez zai gustatzen. Bai, eta hori okupazio pertsonalaren inguruan, baina okupazio elkarte batek edo pertsona talde batek guneren bat edo lekuren bat okupatzen duenean,
ere beste gaztetxe bat egoteko edo horrelako gauzaren bat, normalean auzoarentzat eta hiriarentzat ezer kobratu gabe egiten ari duten zerbait da, eta azken finean nire ustez auzoari bizia ematen dio, espazio berriak eskaintzen ditu, eta nire ustez ez da arazo bat nire ustez. Arazoa da, enpresa handiek etxe pila edo lokal pila dituztela itxitak eta ez dituztela bete nahi. Zaielako ez dutelako dirurik eta ateratzen, horregatik. Bai, okupazio kolektiboaren marira, bai. Iruñan izan dugu, ditugu hainbat gaztetxe. Gaztetxe boom bat izan da, baby booma bezala. Bai, izan genuen duela urte asko, ez genuen ia bizi, baina orain berriro pixka bat bromara biasitzi zuten duela ja denbora nahiko. Baina nire ustez ez duela arazo handirik ematen auzora edo hirira. Agian da zerbait, ona ideologikoa da, ez da elkar, azken finean komunitatean ez du arazo handirik ematen gaztetxe batek nire ustez, Nik uste ideologia kontu bat dela. Azkenean, nik nire propietate pribatua niri nire propietate pribatua okupatzen badiate, hori bai putada bada kapitalismoan dagoen sistema, kapitalismoaren legeak horrela esaten duelako, baina Bai, eta argi izan behar dugu okupatzen dutenak ez direla soberan, ez dut okupatzen soberan duen norbait, beti okupatzen ari da, bere lekua aurkitzen ez duen norbait, edo ordaindu ezin duela edo horrelako zerbait. Bai. Auzoan ez daukagu gaztetxerik, nahiko indar gutxi daukagu hori izateko, baina noizbait agian izango dugu, oraindik ez dakigu. Auzoan okupatu zen, ez dakit nola ditzen den, orain CECISA dena okupatu zen, polizia etorri zen, desalojatu zuten, eta orain CECISA bihurtu da, ez dakit horrek zer ikusirik izango zuen CECISA hor bilakatzeko edo... Bai, zen pixka bat hori hartzeko eta... Azkenean hortzeandegi huts bat zen. Eta orain udalak eman zuen auzora, eta hor daude Joarreko neskak eta hor erabiltzen da. Agian pixka bat ikik dago, baina auzo egiten da biltzate. Azkenean okupazioa arazo horik ez du, nire ustez, ez du suertatzen arazorik. Izatekotan bizia ematen dio auzoari. Askotan, eta kasu puntual askotan, kasu bakoitza banan ikusi beharko litzateke, baina nire ustez ez du arazo handirik ekartzen. Eta ez zaita asko gustatzen, hori jendea kriminalizatzea. Ni ezagutzen dute herri batzuetan dauden jendea okupa bizi dena. Eta ez dute, hitz egin dute auzokidekin edo herriko jendearekin eta ez dute pentsatzen, ez dute arazorik ematen eta jende ona da ezakitez. Ez dakit nola ditzen den herri hau, Urroz, Ahoiz ondoan dagoen herria. Dago, Nafarroa esan daude pila. Badaude aldea okupa batzuk, eta hori. Zer falta zaio Rosaderi, komunitate pixkat, bizi pixkat, eta zer dauka beste auzoek ez dutena, kulturaniztasun pila. Ez dakit. Falta zaio agian baratza bat edo, auzogarentzat baratzaren bat, eta baduen zerbait, kulturaniztasuna edo. Oso ongi, okupazioaren inguruan agitu zarete, eta orain bukatzeko bi hitz erakutsiko dizkizuet, bai? Lehenik eta behin mailarrak, hau eta malerrekan erabiltzen dute bintin eta beste lekuren batean, seguraski ere bai. Zer esan nahi dute du, begira, 3 aukera emango dizkizuet, lehenbizikoa da ilarrak, bigarrena garbantzuak eta 3. babarrunak. Ze uste duzu esan nahi duela? Nire ustez babarrunak. Nik ere bai uste dut babarrunak. Zergatik? Ezakit? Intuizioa. Baina dira, 3 hitzi, berdinak antzekoak bai.
Bai, asmatuz. Barrunak. Bai, osea, baina batzen ekiten lehendik ere, ez da posible. Ideek ez. Ez, Oso Zerbait azkar. agian hor barrutik, baina... Bai, oso azkar gainera jarri zarete ados. Ez? Todo Aitorrek eta... Vale? Eta bigarren hitza egordi dugu. Egordi. hitza. Egordi hitza erronkaritik dator, eta 3 aukera emanen dizkizuet. Lehenengoa da fruta heltzen denean edo pixka bat hori ez. Bestea bidali, esan nahi du, eta erratza pasa, 3. Egordi. Bidali. Zuk uste duzu Bai. bidali. A ber, Zuk oso argi duzu, fruta ze? Intuizioa. Fruta heltzen denean, bueno, Bai, nik hori. usteldu baino lehen, zuk uste duzu Bai, hori fruta dela. heltzen denean. Bueno, ados jarri beharra daukazue. Zurea, Eske baina. izan behar da 3. orduan. Ja, baina, bueno, baina, zurea. Bai, Nirea. fruta heltzen denean, bai, 3. aukera zen. 3. 3. aukera zen, bai, erronkarin erratza pasatzeari egordi hitza edo esaten zaio. Eta, bueno, bietatik bat asmatuta eta asko eta gustora hitz egin da, zaztelakoan, plazer batzuek hemen izatea, eskerrik asko etortzeagatik. Zuei. Eta izue, talde bikaina egin duzu Arrosadiatik, beste naiz, beste auzo batetatik ere etorri izanaz, eskerrik asko eta nahi duzen arte. Bai, Zori, zuei. esker. Akitu zaigu gaurko saio ere eta guk aurrera egin behar dugu. Esaerak dioen bezala, aurreak erakusten du atzea nola dantzatu. Gaurkoan Peio eta Aitorri eskerrik asko etorri izanagatik eta haien iritzi kritikoa plazaratzeagatik eta gurekin hori partekatu izanagatik. Beste batean ere elkarrekin egongo gara Euskal City saioan. Hurrengo astera arte.